honetan mai inguru hauek eramateko aukera emateagatik. Mai inguru honen titulua evidentzia bat da edo hola izan beharko litzateke, baina badirudi batzuetan ez dela, kultura lana da jarri diogu. Eta horretaz hitz egiteko gurekin dauzkagu Maite Mutuberria, Jurgi Ekiza eta Danele Sarri Ugarte. Eta askoz gehiago luzatu gabe gaian sartuko gara. Esan dugu izenburu hau jarri diogu mai inguru honi. Ni seguru nago zuetako batzuei edo segurazki denei noizbait adierazi dizuetela kulturaren arlo honetan lan eginda ezin duzuela espero beste sektore batzuetako lan baldintzak edukitzea. Hori litzateke lehenbiziko galdera jarri nahiko nizuekena. Oraindik lan artistikoak lan gisa ere aldarrikatu behar hori sentitzen duzu zuen eguneroko jardunean? Bat hasi beharko da. Ni hasiko naiz. Ez dute zait. Iruditzen zait hor lanaren kontzeptua ez bakarrik kulturaren kasuan, baizik eta beste lan pilo baten kontzeptuan daukagula igual lanaren ikuspegi oso mugatu bat, orain hasi aurretik egon gara ordutegiari buruz hitz egiten, ordutegia jarri edo ez jarri, eta nire kasuan autonomo moduan lan egiten dut eta autonomo moduan lan egiteak ere bai badakar pixka bat zera hori ez dakite oso ondo, zer zaren, zer egiten duzun, eta orduan ikuste dut hor badagoela hausnarketa orokorrago bat gaur egungo sistema ekonomikoaren logiketan lanari buruzko ikuspegia zeu izango zaharkitua dagoela, baina oso mugatua da eta kanpoan geratzen dira gauza pilo bat. Orduan tartean eruditzen betere lan kulturala edo hori ere geratzen dela oso mugatua eta gainera batzuetan niretzako sormenaren lana izango litekena dela askoz ikusezinagoa eta gainera igual ez dela ikusgarria egin behar, ez da beharrezkoa sormen hortarako oso ikusgarri izatea, igual kontrakoa ere bai. Eta orduan batzuetan hori ikusarazteko sartzen gara dinamika batzuetan eta kultur industriaren hemen pixka bat adarretatik ari naiz, baina bai, batzuetan moldatzen saiatzen garela berez lan dena dalako lan bat edo eredu hortara, ez? Eta orduan eredu hortan sartzen ez diren lan guztiak, baina zaintza lanak ere bai izan daitezkenak, eta beste mordo bat horra egokitzen. Eta orduan hor nik ikusten dut baita bata lan bezala ez ikustea eta gero lan bezala ikusarazten saiatzen garenean, batzuetan saiatzen garela beste eredu eta beste molde bat eta gure neurrira eginda ez dagoen jantzi batean sartzen eta hor batzuetan jostun hobea gara eta beste batzuetan treskantza handiagoak egiten dira. Nire hausnarketa orokorra hori da. Bai hori gai oso zabala da eta galdera hori janik oso zabala da. Uzut badugula zerbait berezia kulturarekin, azken finean batzuek jo behar dutela profesionaltasunari eta beraz lan bat bilakatzea, baina momentu berean ere importantea da kulturaren parte bat ez profesionalizatea, zen azken finean hori da kultura. Aldibidez nik aipatuko nuke baki musikaren mundua, baina musika ez da bakarrik kontzertuak ematea eta hori eta azken finean ere jendeak ikastea musika jotzen, edo kanta errikoiak ikastea eta jakitea, eta hori ez da profesionaltasunaren bidez egiten, beraz, komplikatu da, zen da arlo bat nun mantendu behar da parte bat amatorra, beste parte bat profesionalatu nahi duenean, eta beraz horrek sortzen du igoera bat nun biziki zela da baldintza batzu lortzea, eta azken finean kontzertu bat entzat erabakitzen bada horrein musikari guziak pagatu behar direla minimo batekin eta hori, horrek egan nahi du aldibidez, tabernetan ezin dela kontzertuik egon gehiago. Zenta taberna batek irabazten baditu 500 euro gaualdi batean, ezin ditu pagatu lau musikari. Beraz, hor bada behartuak gira pixkat, ez dakit, beste lan marloen legeak segitzea, baina baita ere beste alde batetik eskatia onduan egotea eta beraz ez da erresa derecho batzu lortzea, alde batetik gu geok, girenean alde derecho hauek ez errespetatzeko mezuenka. Piskat komplikatu da alde honetatik. Eta gero kulturaren gauza da nola neurri hartu edo nola jakin zenbat lan ordu pasatzen duzu zerbait egiteko eta nola fakturatu hori eta hori biziki komplikatu da ere, beraz.
Bai, ezakit. Adibidez, bluzat azken adibidez, dantza munduan, bada kriston gauza profesionalizazioarekin eta ikusgarriak gero eta ederrakoak egiten dira, eta gero eta konpainia gehiago dagoela profesionalizatzen, iruditzen zait, profesional maila edo lortzen. Gero ere, musikan bezala, dantza ez da bakarrik ikusgarriak ematea, baizik eta jendea berak dantzatzea. Azken finean, entzineko denbora aipatu gabe ere, mutxikoak irakastea, jakitea eta jendeak jakitea, hori da peskat euskal kultura nahiko presente zen zerbait, da kultura parte hartzailea, ez azken finean euskal dantza ez den erakusten den dantza bat, baizik eta praktikatzen zen dantza bat, eta oran gehiago eta gehiago bilakatzen zerbait erakusten dena, eta ederki eta kalitatearekin, uste dut, gure berezitasuna ere dela parte hartzaile izatea gure kultura. Bueno, nik ulertzen dute esan duzuena eta, baina galderara bueltatuta edo, nik uste dut aldarrikatu behar dela edo nik pertsonalki aukera bezala nire aukera izan da honetaz bizitzea ez, eta orduan bai aldarrikatu behar dut lan bat dela eta askotan etortzen zaizkit galdetzera, baina honetaz bizitzara ez dute ulertzen ilustrazioan nire kasuan ogibide bat dela eta dirudi aisialdian egiten duzun zerbait izan behar duela edo marrazkitxo horiek, baina bai aldarrikatu behar dela lana dela. Claro, hor sartzen zara ez, gure gizartean lana etekin ekonomikoa eta aldiozun zerbait bezala ulertzen dela normalean, ez? Zaintza aipatu duzu eta kasu horretan argi dago ez, baina gizarterako ona da horrelako lanak izatea eta horrela ulertu behar dira, nik uste. Bai, eta gehitu baldin bat zerbait, egia da importantea dela olako sormen lanetarako, zuk benetan zerbait nahi baldin baduzu egin zure ez daki zure barrenak hor jarrita edo incluso kezka bati erantzunez edo nahi duzuna, behar duzu denbora bat, eta denbora hori ari baldin bazara egiten beste lan bat, ez daukazu, ezin diozu eskaini hainbeste edo tarratzen duzu gehiago, orduan da oso horreka zaila ikusten dut, baina argi eta garbi lana da, egia da, badela ez da eskatzen du lan kreatibo bat da, lan intelektuala bat da, lan mota askotako... Eta bizitza osoa eskatzen du nik uste ez? Bai, eta elikatzea baita ere, ezagutzea beste zuen kasuan, beste ilustratzaileak, beste artistek zer egiten duten, eta pelikulak ikusi edo gauza pilo bat, ez? Eta hortarako hori adibidez ezin duzu, igual zuentzako kontzertu batera joatea izan da, eragindu pilo bat, ze kantu baterako eman dizu ideia bat edo zerbait, eta gero hori ez duzu, hori zen ematen duzu, Ibaren faktura kentzen dizuten, uste dut ez dela sartzen. Orduan... Ari horri helduko diot, ukitu nahi nuen gaietako bat hemen, eta uste dut interesgarria da erregulazioaren kontua, ez? Ez dakit, oraintxe ikusten ari gara, Bizkaiko metalaren greban, ari dela eskatzen, aldarrikapen oso konkretuak daude, ez? Uste duzu halako erregulazio bat egon egingo liokela erregulazio zehatzago bat, kultur munduan alorrez alor, errazago egingo lukela zuen lana, beharrezkoa ote den, nola ikusten duzu hori? Hego Euskal Herriko kasuan autonomoen kuota kentzea edo gutxitzea oso erabilgarria izango litzateke, ze gaur egun dira 280 euro gutxi gora bera. Hilean. Bai, eta horrek eskatzen dizu azkenean, etekin ateatzea egin diozu lanari ez, edo ezin diozula eskaini hilabete oso bat, irakurtzeari, gauzak ikusteari, zeren hilabete horretan autonomo kuota ordaindu behar duzu. Eta orduan bilatu behar diozu, enkarguak bilatu behar dituzu, nire kasuan adibidez, testu liburuak egiten ditut, edo egingo ez dituzken zeinbat lan egin behar ditut, eta orduak kendu sortzaile lanari ez. Eta musikarientzat, nahiz iparraldeko beraz, berezia da, jakin behar da Frantses estatuan, musikari estatutua da langilearena, ezin zira izan autonomo edo musikari bezala. Behartua zira labor egiteko produkzio batek produzitzen du zure ikusgarria, saltzen du ikusgarri hori, eta ikusgarri hori emateko empleatu bat behar du, eta zuzira pagatua zure produkziotik. Hori sistema bat sortua izan zen intermitentzia estatutuarekin, hola paro bati deretsua irekitzen dizut, azken finean intermitentzia sistema hori da lan kopuru bat egitea langile bat bezala,
horrek irekitzen dizu paro bati deretsua, eta jotzen ez dituzun, edo kontraturik ez dituzun egunetan paroak kobratzen duzu, eta jotzen duzunean zure dirua kobratzen duzu, eta ez paro bat, halako zerbait egiten da. Baduk zela bantaila alde batetik noski, sistema hori zenta ematen dizu, ziurtatzen dizu diru izatea urte batez eta hori. Gero ematen dizu beharrean beti errepikatzea lana eta ezin zira egon jo gabe eta galtzen baduzu estatutu hori komplikatu da berriz harrapatzea. Eta beste puntua da justuki, kasu hortan badira minimo batzu sozialak errespetatzeko eta hori. Eta hori da erraten duena azken finean, bikaina da, baina ez duzu nahi duzuna fakturatu ere. Jakin bada kontzertu bat konsideratzen dela 12 lan ordu bezala, eta beraz pagatu behar da minimoak errespetatuz, egun bat euro net musikari bakoitza, gehi zergak eta hori. Eta beraz, hortan da limitea, zantazken filan ongi da, baina nabazu joan jotzera ofizialki frantzes estatuan, jotzen bazira taberna batara jotzen, eta tipoak pagatzen badizu egun eta 50 euro taldearen zat, hauek konsideratzen dute, ari zera lanean egiten beltzean, eta beraz, normalki multatzen altzaituztera. Ezin duzu egan bat, hori ez duzu deretsurik. Normalki errespetatu behar dira langilean deretsu guziak, hori ez da posible ere. Beraz, ez hartzen zaitu edo zekizaz pozizione batean, ez dakizu nola konpondu. Beraz, galdera behar ez da erregulazioa bai ala ez, baizik eta nolako erregulazioa. Nik datu bat aurkitu nuen, musikaz aritu zarenez, eta zen gehiago hegoaldeko kasua, baina nahiko aritu ninduna. Espainiako estatuan bagoela lan hitzarmen bat adibidez, musikarientzat, aretoetan jotzen dutenentzat, eta horren arabera, kontzertuko 120,89 euro dela gutxieneko ordaindu behar dena. Nik ez badamantzat urte batzuk kultura kazetaritza egiten, eta ez dut uste inoiz musikari bati entzun diodanik halako hitzarmen baten berri bazuenik. Ez ezakit, ez ezagutza ere baute dagoen onartuta dauden gauzen inguruan eta horrek berak ez ote duen ekartzen lan hitzarmen batzuk ez betetzea, zuzenean, dauden arau horiek, ezakit nola ikusten duzuena. Hori, ikustu dut, zure eskeazpeditik dagoela eta ezen kasurik ematen, zen presionerik egiten, orain uste dut, gero eta gehiago zaintzen dutela hori, beraz bai, areto askotan, normalean festivaletan edo areto hori kafantzokitan da horako areto profesionaletan, bai normalki beti izan behar da jende guzia de altan eta egiten da, bai existitzen da, ni ere deskubetu nuen nahiko berriki ez, eta azken finean legeak daude, ez bada entitate bat egoten legeak errespetarazteko, egaski saltu egiten dira. Bai, nik hori orain deskubetzen dute, badela minimoa eta hori ez nekien nola, hori aldibidez ez dakit nola kalkuatzen duten. Nola estimatzen da, zenbat pagatzen da musikari bat, kontzertu bat emateko. Eta kontzertuak irauten du ordu bat, pagatzen da tipo ordu batez, edo 6 ordu etortzeko probak egiteko eta botatzeko etxera, edo 10 ordu entsaioa egiteko barne, edo 500 ordu pasatu dituzulako igual 3 hilabete kantu bat sortzen, azken finean ezin da neurritu hori. Bai, nik uste dut erreforma zabalago batek ere egingo liokela mesede. Batzu baten igual pentsatzen ditugu horrelako arazoak horregatik igual egin dut hasieran oso hausnarketa orokor bat ikusten dudalako guri eragiten diguten gauza batzuk edo ez dakite errenta minimoaren ideiarekin edo beste lanaren beste banaketan modu batekin jende gehiagori alkoholiokela, ez? Horregatik ze bestela zenbatzen hasi behar baldin bagara modu kuantitatibo kapitalista hortan, noski hori, ezin duzu zenbatzen duzu bizitza guztia, zenbat ordu eman dituzun irakurtzen, edo marrazten, edo dena delako, eta dago lan pilo bat oso gure kasuan batez ere ez dena bat ere horregatik kostatzen zaio ulertzea, eta nire gurasoei ere bai, badakite lan egiten dudala, baina ez dira dalako dirurik eskatzen, bezala. Eta imaginatzen dute zerbait egingo dudala, baina da, ikusten zaitugu ordenagailuan aurrean, edo askotan badago lanon parte bat dela imaginazioa, edo zaude, buelta bat emate duzu, hortan petxetan egizara, edo jendearekin izketan, orduan neurtzearen zea horrek ematen dut, orduan igual hori bermatuko balitz, beste esan duzu mugak dauzkala iparraldeko intermitentziaren zera horrek, baina uste horrelako neurriak egon litezkela ondo. Ez delako lan bat oso ondo egokitzen dena horrekin, ez? Ordutegi bat, oso gauza ukigarriak, bisibleak, ez batzuetan dira pixka bat. Alde batetik ere, ez da behar, zentazken finean
neurritzen bada dena, azken finean sormenari pixkat akats espazio kentzen zaio, denak balio behar du. Pasatzen dituzu 12 ordu zerbait letra bat lan zen, eta bukaeran ez duzu gustoko, izan behar duzu aukera hori botatzeko. Eta ez pasatzea, pasatu denbora, orain kobratu behar dut. Eta beraz, behartzen zaitu, hori bada aldibidez intermetitzen sistema, jende askok ematen ditu kontzertuak edo diskak ateratzen ditu, egitmo hori, eta ez bakarrik iparalen, eta ez bakarrik intermitentziaren zaten, uste dut profesionaltasunak badu hori, azken filan behartzen zaitu diska bat, bi urtero egin behar da, bi urtetan behin egin behar da diska bat, gero bira egiteko, ez da egite, eta azken filan batzutan galdera etortzen ere ben, egiten duzu musika hori senditzen duzurako beharra zerbait ateratzeko, edo egitmo ekonomiko hori segitzeko ere, ez da... Bai, edo oreka hori mantendu zuk aipatu zu testu liburuena, ez? Beti olako enkargo batzuk topatzea direnak nolabait bai ados sormen parte bat, baina dago hor, zure kasuan nahi bezala bai, tartea, nire kasuan adibidez, bai, tartea bilatu behar diot, ekonomikoki ateratzen zaizkidan lanei, eta gero ordu batzuk nire gunean erreserbatu, zuk esaten diozunari, frogatzeari, gauza berriak saiatzeari, eta gero hortik beste proiektu pertsonal batzuk ateratzen dira, ja, etekin ekonomikoa, agian, gero, aterako dio dana, ez? Baina, ikusten dut nire kasuan ez jakintasunaren inguruan edo nik kulturarloan ez dut ikusten ez jakintasuna dagoenik, ez? Lan duin batek zenbat balio duen edo ezagutza hori badago, baina niri gertatzen zait askotan ez dagoela gaitasunik ordaintzeko. Eta orduan gogorra da galdera hau egitea, baina nire buruari eta egiten dio galdera, orduan zentzua dauka liburu hau ateratzea, ez edo enkargu hau jasotzea, eta bueno, ez dakit ez jakintasuna den edo gaitasun ekonomikoa den, edo badakit ez dela dena ekonomikoki neurtu behar ez, baina enkarguak jasotzeko orduan ez dakit, hor denok planteatu behar diogu gure buruari, ea liburu hau atera dezakegun edo disko hau atera dezakegun, ez? Eta nork finantzatu behar duen, ez? Azken fian, irakurleak edo erosteak finantzatu behar duen, edo poderio publikoak, edo zer den, bai. Esan duzunari horri helduko diot, ari gara lanaz, kulturarroko langilez, baina beste aldea ere badago, kulturarroko patronala edo, ez? Eta hori ere bada, nolako figura difuso bat, ez? Ematen du ordaintzen duen nagusi hori ez dela existitzen. Neko nuke pixkat, zuk aipatu dituzu orain pixkat, arlo horretan, terreno horretan izan dituzuen esperientzia batzuk ere kontatzea. Izan onak, izan ez zain onak, uste dut badela ere hemen gakoetako bat, ez? Etortzen zaiburura batek, beti gogoratuko dut zen, iritsi zitzaidan ez, liburu bat egiteko proposamena, eta ordainketa bazen, 100 liburu emango zizkidatela. Eta orduan, ni, klaro, esan nion, ez dakit ze egingo dudan 100 libururekin, eta normalean erosketa diruarekin ordaintzen dute, janaria eta pixua, eta, kasu hori izan zen, eta ez nuen liburu hori egin, baina gero liburu hori atera zen, eta, ez dakit zure galderari lotuta dagoen, baina, bada kasu bat ez, ikusten duzuna, normalean, beti aipatzen dena ez, etxera norbait, aldin badator zerbait konpontzera ez diozu proposatzen, urarekin edo ez dakit zerekin ordainduko diozula ez. Bai. Zerbait argi edo. Musikan bada zerbait egiten dena, guk ez dugu sekular egin ni argitu nintzen honekin, da disketxe bat, hor da, gero diskaren sortzeko momentu eman, disketxe bat eitza, esatea guk noski ezin dugu diru asko ipini horretan, ipintza dugu, eman dezagun 1.000 euro grabaketan. Eta zuk grabatu zualetik, eta gero guk fabrikatuko dugu diskak, eta kalkulatuko. 1.000 eurorekin, 1.000 euro baino gehiago behin bada, zuk pagatzen duzu diferentzia, zu idea ikusta nahiko duzu ez. Eta gero 1.000 euro hauek pagatu baino, ematen dizkizute 200 diska. Zentaz egin dira, diskak egienak dira, eta egaten dute, 200 diska, zatzen baduzu 5 eurotan, eta gero preso hori daukate zuk erosten badiezu, 1.000 euro dira.
Hostia, egiten dut diska bat, pagatzen dut estudioa, baitut 200 diska, eta gero beste diska guztiak ez dira nireak, eta baitut, eta da pixkat araroa. Gero hori ere, nik ez dut, ez da nola egan, deabru bat, edo ez da hori industria gure kontra joaten, da, ustez, xifreak aldatu dira asko azken urtetan, eta diska batek dirua sortzea, CD batek diska sortzea gaur egun komplikatu da, beraz, hauek ere nahi dute segitu, behar dute etxeman manera bat, bai, ditu zen pixkatia araroa alde batetik emat proposatzea €1.000, eta azken finan zure diskak eskentzea €1.000 truke. Liburuena pixka bat ere bai bezala, ez dakizen bat liburu eman, eta Bai. ordain bezala. Bai, ez dakit, kasu horretan, bueno, gaina kultura munduko baten proposamena zen, ez? Eta, klaro, nik ez dakit 100 liburu horiek eman nahi zizkidaten, gero nik saltzeko, edo ordaintzari bezala, ez? Ora liburuak, 100 liburu, zure familiari oparitzeko, lagunei oparitzeko, baina, klaro, azkenean, bueno, baina gero liburu hori liburu dendetan dago, ez? Saltzeko, eta norbaitek ateatzen dut diru hortik. Eta genera hori da, pixkat kulturaren munduan daukagula orain iruditzen zait, munduan eurokean pasatzen dena, eta denak behar du promorako, eta denak esate dizu, promora da. Eta beraz, diska bat egiten duzu, eta Spotifyen ipintzen da, eta ez duzu dutzen, zabaltzen da, beraz jendeak esaten zu, orain, jende pila batek esan duzu musika bikain. Denetan ateatzen da, zuri joten zaizu dirua nahiko gutxi da, eta gero eta gutxi saltzen da, baina egon behar da denetan zen, eta presentzia bat da, eta hori promorako. Eta gero, proposatzen dizute jotzea festival batean, kriston festival batean, nun dagoen kriston dirutza, zira superfamatoa, nagozu, sartzen zera festival horretan, ez dugu diurik badatzeko, ikusiko zutela entzat kriston promoa da, bertan jotzea, eta ondo. Eta azken finean, galdera da, azken, noiz sartzen da dirua, azken finean egiten duzu, eta hori da pixkat gure mundu ekonomikoaren berritasuna, azken finean hori youtuber eta influencer mundu hori, azken finean, inor ez du deus zuzenan saltzen duzuna beti da publizitate espazio bat, eta gero publizitate espazio horrek saltzen du ere beste publizitate espazio bat, eta azken finean promoa saltzen da, eta sekuranez produktoa ekoiztetik erostera. Azken finean orain nik uste nekazaritzan egiten dena azken urtetan, bertako produktuak ekoiztetik jendera, hori da lortu behar duguna kulturarekin ere, azken finean ez da normala hanbeste intermediarioak egotea, eta hanbeste promo mundu hori erokeria. Gaina, berba, digitalizazioarekin asko bugaritu den zerbait, ez dakit hori ere nola bizi duzuen, ze, bai zuen ibilbidean ezagutu duzuela beste fase bat, hainbeste plataforma digital eta barra ez zeudena, ez? Hor ez dakit guk asko, nik asko ez dakat esateko. Spotifyn ez dituzten ere kantua jartzen. Audioliburuak bai, izan liteke. Esaten da, hori biztan da inkesta berri bat euskal kulturaren kontsumari buruz pasatzen hastean. Eta liburuak ari dira galtzen orain gehiena, zentazken firen galtzen dauzai hori liburu oso bat irakortzeko eta paperezkoa eta pasatzen dugulako egunak irakortzen, baina telefonoan gainean. Bai, igual ez dago digitalizazioarekin lotuta, baina aurreko galderaren arira praktikak edo, nik egia esan, nik ez dut horrela ikusten, baina berez nola sormena teorian diren izango lirateken edo literaturako liburuak, ez da nik nire jardun osoa sartuko nuken nire sormen bezala, ze uste dutenak elkarri eragiten diola, baina hoien kasuan ez dira nire diruturri finkoa esan dezagun orduan, egia esan, aitortu behar dut ez naizela gehiagi preokupatu nire lan baldintzen esan dezagun bi liburu horien publikazioan, gainera ez dakit, gazteagoan nintzelako eta ez naukalako hainbeste buruan ez da ere hori. Baina uste dut hor ari direla lan bat egiten kontratuen inguruan eta uste dut hor badagoela lan pixka bat egiteko itzulpengintzaren munduan pixka bat gehiago ezagutzen dut eta ez dakit sorte ona edo eduki dudan, baina bai sinatu ditut aurrez kontratuak eta jakin gero zenbat kobratuko nuen eta bata beste edo beste baten bitartekari baten bidez egin dut eta orduan fidatzen nintzen ziren eskatu zidatelako bulego batetik egitea. Baina bai nik uste dut kontratuetan badagoela zer begiratu bat, uste dut parte baten bitartekariak eta hori guztia
pixka bat aztertu behar dela, ze egia ez dula liburua egiten gero horrek eman diezazun urrengo hilabeteko autonomotako kuota ordaintzeko dirua edo alokairua berdin zait, baina bueno, hor dauden egunekoak eta zenbat diru eramaten duzun eta argitaletxearen arabera aldatu egiten da. Orduan uste dut hor igual lortzea bateratzea hori ondo gongo litzatekeela, esango nuke. Bueno, aprobetxatu nahiko nuke ere, aipatu dira zer instituzio publikoak, bueno, azkenean bazaudete sortzaileak Euskal Herrian 3 eremu administratiboetakoak, orduan, bueno, intermitentziarena zer aipatu da, ez dakit Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan, beste mota bateko laguntzak, bekak, nahiko nuke pixka hitz egitea ere, hortan, bueno, nola ikusten duzuen, zer beharko litzateken. Nire kasuan, bueno, txuletak harri dut, baina dauden diru laguntzekin, baina ez dut atxapasatu nahi. Badaude Nafarroan, ni Nafarrotik nator, eta begirago naiz bereziki zerbait berria zegoen hola, baina badaude ikasketetarako diru laguntzak, badaude hainbat diru laguntza sortzeko, baina ikusi dudana da, kasu guztietan da, gastuetarako diru laguntzak dira. Orduan, zu sortzaile moduan aurkeztu dezakezu zure proiektua, aurrekontu batekin, eta aurrekontu horretan sartu behar direna dira materiala, garraioa, norbait kontratatzea, baina ez da inoiz ere zure soldata sartzen. Nik Loia liburua diru laguntza batekin egin nun, Uharte Artegarikideko zentroak eskaintzen ditu ekoizpenerako eta argitaratzeko diru laguntzak. Ekoizpenerakoak dira baita ere gastuetarako, eta orduan nik aurkeztu nuen argitaratzeko diru laguntza eskatu nuen, eman zidaten, baina kasu horretan ere bai, horrekin ordaindu genuen imprenta, diseinua, eta hor gelditu zen. Eta orduan izan zen, azkenean nire apostu bat egiteko argitaletxea lortu nuen, eta bueno, eta hola pixkat ezberdintzen dena da Etxepare saria, album ilustratuen saria, eta horrek bai ematen dizula dirua sari moduan, eta ez duzu justifikatu behar, baina horrek eskatzen dizu apostu pertsonal bat egitea, arriskatzea, zen liburu osoa bukatuta aurkeztu behar duzu, eta lana egina da, orduan, ordaintzen dizute irabazten baduzu, eta ez baduzu irabazten ez. Eta bukatzen dut. Euskal Autonomia Erkidegoan bai dago ilustrazio aldetik duela 4 urte edo hasi ziren diru laguntzak ematen albunak eta komikiak sortzeko. Eta badira 15.000 euroko diru laguntzak. Eta horiek bai dira bakoitzak soldaketa moduko bat izateko hilabete batzutan. Eta Nafarroan horrelakorik ez dugu, eta nik beharrezkoa ikusten dut. Zen azkenean proiektu bati eskaini nahi badiozu gutxienez 4 hilabete, bada zure apostu bat, eta izan behar duzu aurreztutako diru bat, edo pentsatzea gero etekin ateako diozula. Baina Nafarroan besterik ez dago. Bai, EAEkoak, nik ez dut asko ezagutzen, niri beka bat eman zidaten, elkarrarretaletxak antolatzen dituelako beka batzuk, eta horrelako batekin atera nuen lehenengo liburua. Eta gero antzeko sistema bat daukate baitere, komikietarako daukaten bezala narratiba idazteko. Eta ondo da, nik hor egia esan faltan botatzen duana, eta hau da nire ikuspegi edo nik sumatzen dudan behar bat proiektu bat eduki behar duzu. Eta argitaratu egin behar duzu epe jakin batean. Eta nik behintzat behar gehiago sentitzen dut beste, ez dakit, egonaldi bat, etxe bat egon dadila, eta etxe hortan gainera egon daitezela igual artista danetik, jende gehiago, eta hor ez dakit, egin dela bekako hori hilabete bat pasatzeko hori, eta egite dute bazkaria eta faria, eta edo zena etolako zea baten niretzat hori oso erabilgarria izango litzateke eta oso auspotuko lukeze bestela hartzen dituzu ordu batzuk egunero, hartzen baldin baituzu egunero ordu batzuk edo astean ordu batzuk eta hori aste jarraitzen baldin baduzu, baina normalen hartzen duzu gabonetan, udan, ez dakit noiz, edo lan gabe geratu nahi zen inpas batean orduantxe. Eta horrela normalean ez dira proiektu, igual atratzea izu gauzatxo bat, baina lan konstante hori eta egiteko
ez da inbeste, orduan nik faltan botako nukena da olako zerbait, ze bestela nik orain bertan igual gero beste momentu batean proiektu bat daukanean oso erabilgarria da, proiektu bat baldin badukoz eta gustatu nahi baduz horrelako laguntzak agotea, eta ez dut esaten hori kentzeko, inundik ere, kontrakoa, baina beste produkturain begira ez dagoen beste sormen egon aldin mota batzuk, uste dut erabilgarriak izango liratekela, eta igual aprobetxatu liteke jende disiplina gehiagotako jendea egon gaitezen hor, eta hori uste dut ideia hon bat izango litzatekela, proposamen bezala, diot, bideoan grabatzen nahi dira. Bai, hori. Hori olako laguntzekin behar da problema bat kulturaren beraren logikatik kanpo planteatuak batean, esan dut epeen adibidez, ez? Nik ulertzen dut sormen lan bat ez dela piezak egitea bezala, eta beraz, esatea ez, hau jasotzen duzunetik ez dakizen bat hilabetera bukatuta egon behar du eta emaitza bat izan behar duzu, ez? Horrek, pentsatzen du lanean ere eragiten duela, behar bada, behartzen ahal zaituela, ez dakit, hori nahiko nuke zuen aldetik entzun, lan egitera ritmo batzuetan, behar bada, zuk etzen dituzkenak nahi eta egoera ideal batean litzateken aukeraz. Ez dakit hori hola bizi duzuen edo benetan, epeen hori ez den aipatu zugu gal beste lehentasun batzuk ikusi dituzka, ez dakit epeena nola bizi duzuen, holako kasuetan. Nik orokorrean diru laguntzen limitea edo dela batzu alde batetik dela nola egan. Nik uste dut gehiago ipagaldeko hauza eta bat ez dut frantzesatu badira laguntza sistema asko. Gero eta gehiago ez dakit nola egan. Efektu kontrarioa egiten du, zenta azken finan lehenik profesionalizazio munduan aipatzen da eta egiten da. Beraz azken finan dianik maila batekin iritsi behar da, zintzira zerotik hasita eskatu diru laguntza bat. Eta gero pixkat bitxi bilakatu da, zenta aldibidez antzerki munduan eta hori kasik sortzen dira orain proiektuak proposatzen diren laguntzei erantzuteko. Aurten izango dira laguntzak egiteko antzerkiak zakitzer gai buruz eta konpainiak hasten dira idazten zerbait hori buruz. Hor ere bada zerbait pixkat araroa, azken finean ez duzu sortzen zuk kanporatuko duzuna, baizik eta zer sortu diru laguntzen puntuetan sartzeko horrek, badu bere pixkat ere arazoa. Banan beste aldetik, gara ere ezin duzula egan, ni artista naiz, eta nahi duzke izan 5.000 euro aurten egiteko nire lana, eta behar dut denbora, bigarren urte bat beharko du, eta hori ere erraten genuen bezala ezin da neortu, beraz ezin duzu jakin nola finanziatu. Hona da, nik ez dut konponbidea, dira gauza asko main gainean ezartzeko, beti bada hobetzeko, badia gauza batzu gu adibidez, nahiz eta iparaldekoak izan, eta bat Nafarroan bizi gaude Euskara espazioan, beraz bai Etxepareren bidez diru laguntza batzu lortzen ditugu, bat ez ere birak egiteko. Hor ere aipatzen genuena, azken finean da bira montatzen duzu, gastu guzak hartzen dituzu, gero diru laguntza eskatzen duzu, eta horren partea, nahiz eta diru laguntza jaso parte bat da, beraz ala ere gastu asko dituzu. Eta ez baduzu, erabakitzen badute ez ematea, gastu guztiak dituzuela ere, beraz hori pixkat da limitea ere. Gero ezin girak erratu, nik beti esatu dut hori, bada beti hobetzeko, baina nik badira gauza eder batzuetako, gauza da zailtasun handiena, da bestez da hasten zirenean astapenetik, zerutik, iristearik mail batetara, nun hastean zira diru laguntzak eskatzen. Ezkerrean bada, do it yourself, underground bide bat dedek egiteko aski gogorrat, eta asko akusten dute bidean. Bueno, eta EPENari erantzunez... EPENaz? EPEak. Bale, EPENa, zela. EPENak ere, EPENak eta bai, EPEak normalean penak ekartzen dituzte askotan, baina... Ni hasi nintzen publizitatean lanean taula eta hainoitu nintzen EPEekin lan egitera eta gorrotu izan ditut, ez? EPE oso motzak ez dira onak nik uste sortzeko ordua, baina gero EPE bat izatean niri, behintzat, niri laguntzen dit. EPEa luzea bada eta planifikatu alba duzu eta
zen azkenean bai jarraitu ezakezu sortzen, baina epeak bai ematen dizu muga bat, eta bueno, proiektua izteko helburua edo ezagit. Eta bueno, epeak ulerkorrak edo baldin badira, bai, ongi dago, bai. Bai, bat nator. Urtebeteko epean eri estutxoa iruditzen zait. Segun eta zertarako kasu honetan eskaintzen duten moduan ulertzen dute, baina bai da pixka bat agian jarri, igual ideia oso garatu baldin badukazu, ez behar duzu hori eukitzea eguna eta zuzen jarri eta hortara jarri, baina bai, nik uste dut pixka bat malgua izan alizate hori lagungarria dela. Nahitu zarete autonomo izateaz eta bar, segia da, baela lan esparru bat oso individualizatua ere dela, baina, era berean ikusten ari gara azken aldian baduela alako, kolektiboan funtzionatzeko esperientzia batzuk, ez? Ezakit, pixkat, bakoitzak arlo horretan ere izan dituzuen bizipena kontatzen nahiko nuke. Zuk beharitzara orain hortan, ez? Oso diplomatiko zabiltzat. Bai, ni propaganda egiteran ator, orain. Ni orain dela urte bete hasi nintzen Kabien elkarlangunean, dago Usurbilgo industriagune batean, hori Luiarrek dauka eraikin bat, eta gu azkenengo pisuan gaude. Eta niretzat izan da kriston aldaketa onerako oso aldaketa handia. Eta, bete esaten dugu, coworking kontzeptua edo oso ezaguna da, baina egia da coworking ez ditu guztiak ezagutzen, baina gurea alde batetik bada berezia, ez du guk elkarte bat moduan funtzionatzen dugu, gaude orain bertan 15 lagun, eta danak gara ez duzu zertan autonomotan izena eman da egon parte izateko, baina gehienak autonomotako kuota pagatzen dugu, eta orduan guk gure artean bulegoaren gastuak, egin behar diren lanak eta jo guztia gure artean partekatzen ditugu, eta orduan ordaintzen dugu alokerua, baina ordaintzen dugu nolabait ez dago norbait hortik tekina edo ateratzen. Prezio justua, ez? Ari dena, bai, bestela ezingo genuke ordaindu, baina, eta niretzat izan da, Kristo, lehen aipatu ditugun gauza batzuk eta etxean lan egin izan dugunok beti hasta zera hitz egiten eta berdin duzelan mota egiten duzun, baina deno dauzkagu hori bizitza eta lana nola banatu. Sentsazio hori egun guztia lanean egon zerala, baina ez dut ez egin. Hasi zerela gauza batekin, baina gero, orain jarriko dut bazkari, orain jarriko dut erropa garrituko dut. Eta orduan nire asko lagundu zidan pixka bat banatzen, eta gero uste dut gure hori Kabieneko gure eredua oso erabilgarria dela autogestioaren bide hori jarraitzen duelako, eta gero baita ere elkarri babesa handia eman aldiogulako, nahiz eta langintza diferentakoak izan, deno garelako autonomoak eta lapistak eta horrela emateko. Eta gero bai izan dut beste gauza da autonomoen zerari buruz, hori azkenen Espainiko lege bat da, eta epigrafeak edo nun ematen duzun izena, zure lan motaren arabera lan batzuk agertzen dira eta beste lan batzuk ez dira agertzen. Orduan, itzultzaile bezala oso arautua dago, eta gainaz itzultzen baldin baduzu egoile eskubideak dauzkan testu bat, barduan ez dut zertan bez egin, oso arautua dago, baina gara daude beste lan asko egiten dugu, batetik Euskal Herriko ikuspegi bat ez dakit nola esan, uste dut bertsolariek ere bai badauzkatela arazo batzuk, eta orduan pertsotako gai jartzaile bezala egiten baldin baduzu jardun bat, edo irakurle talde bat gidatzen baldin baduzu, beti gaude horrelako limbo batean, eta beti fakturatzen duzu zuri ez dagokizun, edo horretarako epigraferik ez dago, orduan zure aholkulariak esaten dizu, hau sartuko dugu hemen, edo konbenitzen dizu bezarekin egitea, edo ez. Eta orduan hor nik uste dut hori aldatzea, hori moldatzea, edo nire kasuan EAen zentzu hortan autonomia mai aldetik ondo dagoen lurralde bat delako, agian hor gehiago bertan gauden autonomo batzuen egoerari begira gauza batzuk egitea ondo litzatekeela joan naiz, baina esan dut hori ere bai badagoela autonomo bezala eta sortzaile bezala, batzuetan ez daudela zure benetako jardunarekin bat datozen epigraferik, ez dagoela epigraferik. Hori definitzeko orduan zaude hortxe batetik eta bestetik hartzen.
Botatuz galdera berba. Bai, taldeko esperientziak. Bueno, nik ibili izan naizola, espazioa konpartitzen eta duela 3 urte eta piko bakarrik egiten dut etxean, eta egia esan, nire buruari muga jarriz eta konpontzen naiz, eta ongi, baina bai faltan botatzen du batez ere talde lana, eta azkenean norbaitekin konpartitzea zure zalantzak eramaten zaitu beste toki batera, eta hori oso lagungarri da, gero indar handiagoa duzu ez baita ere taldean ikuste negoziazioarako. Ilustrazio mailan hemen, agian egongo dira gehiago, baina txakur gorria ere ezagutzen ditut, eta oso ideia ona iruditzen zait taldean egitea, eta gainea arlo ezberdinetako jendea elkarrekin aritzean ikuste aberastu egiten duela lana, ez? Eta, nik bakarrik lan egiten dut, eta alde batetik gogorra da, baina bai, falta botatzen dut hori. Eta gero bakarrik lan egitea ere beste leku batzutara eramaten zaitu, eta nik bilatzen dut batez ere irakurle taldeetan mugitzea, edo beste ekintzetan parte hartzea, eta hilerrak ematea, zen bai garrantzitsua da, bai, zure lana, ez bakarrik bizitza, baina lana ere beste norbaitekin partekatzea, ez? Bai. Bueno, sakona. Orokorki aipatzeko zut bat dela gauza bat, hori autonomo estatutuekin eta Frantses estatuan autoentrepreneur honekin sartu dutela, bai kultura munduan, baita ere lan mundu orokorrean, ez? Gauza hori azken finean jende ez da gehiago langilea baizik eta bere jabe propioa. Eta hori elkarrekin antolatzeko gero asko zailagoa da, ez da gero sindikatu historiorik, eta hori izan da zerbait, igual oso praktikoa, bai batez ere kultura munduko gauzentzat, fakturatzeko eta atsemateko manera bat hortaz bizitzeko, banan bai desagarrazten duela ere langile klase gauza hori. Eta gero antolakuntzari buruzia den artean, nik nire diska propioak ateratzen bakarka, bigarren diskarekin, saiatu nintzen hori lagun batzuekin sortzen ipar-horatza elkarte bat, nahi genuen pixka disketxe bat bezala egin iparaldeko euskarazko sorkuntzak kaleratzeko. Gero hartu gira, hori ez dela gara honena disketxe bat montatzeko eta diskezenak saltzeko, beraz ez da geston ideia izan. Baina nahi genuke hori pasatzea orain disketxe konzeptutik, igual hori kolektibo konzeptu batetara. Ari gira hitz egiten hori adibidez Belagi etxe disketxearekin eta musikari asko horrekin. Bederen proposatzeko adibidez interneten webgune mankomun bat, beren hori ikusgarritasun bat izateko denen artean. Eta igual ez dakit ez, kanpotik edo eskolegitzen horretik ere, baina euskarazko sorkuntza atseman nahi duen entzat, nahiko pixkat bidea errestea. Eta uste dut hori izango itzatekela lehen etapa bat, eta gero batez ere iparaldeko jendearen zat, bai, nire ustez sare batean sartuko ginetekela musikari gehienak, eta hor igual ez dena aukera gero intermitent profesionalizatu direnen artean, eta intermitenteak direnen artean, eta hori igual ere ahemanetan egoteko, eta hasteko igual hori dena aipatzen, ikusteko nola definitu gure deretxoak, eta zer lortu, eta zer alde borrokatu, pixkat hori ez bakoitza beradetik, bai haman komunan ipiniz aldarrikapenak. Bai, ni gauza bat esan nahi dut, egia da, nire zela egiten denbora guztian ere autonomoaren zera hortatik, ze orain bertan igual nire idazle parte hortatik pixka bat urrutiago sentitzen ez, baina egia da, eta horre inbidia handia ematen dute kasu batzuetan musikariek, bertsolariek, ez dago bat ere norbere aldera dabil edo kuadriatan, eta uste dut hor ondo gongo litzatekeela idazleen artean beste harreman sare batzuk sortzea eta beste kolektibidade batzuk. Hori nik sekulako falta sumatu dute, gero bauzkatu zure lagunak eta bata bestea, baina uste dute pixka bat, edo behintzat ideia batzuk konpartitzen ditugunok, edo ikuspegi batzuk konpartitzen ditugunok hor pixka bat elkartzea eta bultza egite, igual ez du zertan bakarrik idazleak izan, igual hezkuntzarekin lanean ari garen jende gehiago, uste dut hori ere bai aberasgarri izan zitekela, baina hori bai botatzen dut faltan horrez egotea, edo igual badago eta badakite jendeari direla gauzak antolatzen, baina nik hori bai sumatzen dut dela oso individualizatua eta gainera bultzatzen duela kulturan irudi bat oso individuala, oso geinuaren ikuspegi hori, ez bat ere ez lehen aipatzen genuen bezala parte hartzailea edo denon artean ere ikitzen duguna,
Eta hor bai ikuste dut utxune bat, literaturaren kasuan, txarkur gorria izan daiteke edo bere gari garitu banda azken aldikoak aipatzeagatik izan liteke salbuespena, baina sortzaileetatik aparte, baita ere, proiektu artistiko diferenteak dauzkagun jendea, elkartzeko toki bat, hori nik uste dut beharrezkoa dela, ze bestela da azkenean men egiten diozu logika superindividualizatzaile bati, eta hori, eta sormen individualaren ideia horri, eta hori ez da hola, ez dugu sortzen bakarrik, orduan horren falta handia badago. Bai. Hori oso lotuta dago baita ere digitalizazioaren kontu horrekin, aipatzen zenuena, nik bai sumatzen dute sortzaile, igual marrazkilarien kasuan behintzat bai, sare sozialetan egon behar hori eta zure irudia lantze hori, eta niri hori asko kostatzen zaita adibidez, eta ulertzen da egin behar duzun lan bat dela, nonbaiten egoteko, eta horrek individualizazio hori edo babesten duela azkenean. Baina elkarte moduan euskal irudigileak badaude baita ere, eta egia esan laguntza handia izaten da, zailtasun bat duzunean edo, haiengana jo dezakezulako, baina egia da gero ez dagoela elkartasun hori ez dela sumatzen asko. Idazlen elkarte ere badago, eta ere egiten da lan bat, baina igual gehiago da norbera idazle bezala elkarte horretara jotzen du, baina gero igual gure artean ez gaude hain lotuak. Eta gero sare sozialen ari da baitere niretzat bultzatzen da asko hori pertsonare, pixka bat produktua zuzarela eta ez zu sortzen ari zaren hori. Bai, hori nik kezka undixamarrarekin ikusten dut. Eta ez da lekutxarrena hori ikusteko ere, azkenean bakoitzan hola bere marka pertsonalarekin etor daiteke. Aritu zarete pixka bat kolektiboki funtzionatzeaz lan konkretuari begira. Beste deriba bat gai honena hartzeagatik, azken urtetan ikusten dela, Katalunian musikarien sindikatu bat sortu dute, ez hainbeste lan zehatzari begira, baizik eta lan eskubide batzuk aldarrikatzeari begira. Ipagakit, Euskal Herrian badagoela asmo bat flotatzen azken aldian antzeko zerbait izan daitekeena sortzeko. Ezagik nola ikusiko zenuketen horrelako aukera bat, alegia kultur langileen lan eskubideak aldarrikatzeko eragile bat, ezagik sindikatu baden edo beste zerbait Euskal Herrian hitz egin izan dena. Baina, ezagik horri buruz zer iritzi duzu, nola ikusten duzu? Ondo da, baina ustez, ideanik, nola egan, zehaztea nor den sartzen kultura lanetan eta nora ez ideanik piskat zaila da. Azken finean hori da Euskararen egoera berezia ere azken finean dela naiz eta batzutan dirudian ez gira bat ere egoera normalizatu batean, eta beraz ez dugu merkatu normal batean salmentaren aldetik. Eta gero, igual kazetariak dira euskal kulturaren parte hartzaileak igual artistak izan bat, eta azken finean da piskat mikro mundu bat ora, eta beraz, jadanik hori definitzea ez da erresa, nor sartu litzateke euskal kulturaren lan mundu hortan. Eta gero hori, definitzeaz aldarrikatzea eskubide amankomun batzu ere lana da zaztea, aipatzen alda eta baduke interesa. Baina ere bat nator usteet gako bat dela pixka bat zehaztea zenbat jende bildu gaitezken hor, zen nik uste dut lan konkretuen araberako edo ofizio konkretuen araberako elkarteak oso ondo daude eta oso belgarrak izan daitezke oso gauza konkretuetarako, baina beste gauza batzuetarako igual talde handiago bat ze gauza batzu konpartitzen ditugu, nahiz eta lan ustez edo itxuraz diferentetan aritu. Bai, nik uste dut horre klabe bat hori izango letzatekela Jurgerekin bat nator. Azken finean ez gira bakarrik musikari bezala musikarian deretsua aldarrikatzen, baizik eta euskarazko musikarien deretsuak azken finean zagoen diretxera eta idazten zat eta zinez mundu berezi bat. Bai. Eta lan batzu entzan duz ez zailagoa, ez da dibidez, nik imaginatzen dut ilustrazio lanentzat zen bada super zaila, eta janik horrela izendatzeanik ilustrazioa ematen du bakizugia dela benetako lan bat, eta lan hori ilustrazio bat ematen zaiola, eta azken finean hori zaila da zaketea lehen lehoan ez hartzea bestekin batera, esan ez nik ere baitu deretsu berdinak, eta
Bai, ongi legoke. Egia da Euskal Irudikilek atea direnean, adibidez, duela gutxi atea zen lehiaketa bat, etzena oso bidezkoa edo ez zintuena bermatzen ez, zela duintasun ekonomikoak eta bestelakoak, eta horratea ziren bai Euskal Irudikileak eta egin zuten komunikatu bat, eta azkenean lehiaketa atzera bota zuten, eta kasu horretan ongi dago, baina egia da nik ere zuekin nago ongi egongo litzatekela Euskal Herri mailan, sortzaileek hori bai, eta ilustratzailei ere ongi etorriko litzaigukula batzuekin batera sartzea, zen egia da marrazkia edo irudia ez dagoela oso ez baloratuta normalean. Eta ez da dugula horrenik aipatzen bideo sortzaileena, azken finan hori gu gaude pixkatea antzineko kulturako. Idatzia, musika, ilustrazioa, kontuatu behar da hori bideo sortzailean zat, hauek ere kulturaren parte da, euskarazko bideo bat sortzen duen batek, ze eskubide eskatzen du, ze nola egiten da, eta nola finantzatzen da horako lan bat, hori ere justuki bakarrik interneten bidez zabaltzen dena, beraz berriz ere promo edo publizitateen bidez lortu behar da finantzatzen hori, da asko behar, lortzen badugu janik zehazten, nor sartu garen talde horretan, lehen urratxa batzen gara, bestez. Azken galdera planteatuko izu, eta gero behar irikiko dugu txanda publikotik egin, horreite zerbait badetu nahiko balu. Aipatu ditugu zehozer instituzioak, euken hor esaldi bat Ingrid Guardiola Kataluniarrak liburu batean aipatzen duena, eta esaten du, azken aldean, kulturlanare zerrari den bihurtzen, nolabait, hirien garapenarekin lotuta eta barret azkenean nola kulturan egiten diren inbertsio publikoak ere gehiago bideratzen dira alako evento handietara eta zain beste nolabait sortzaileen sare hori edo elikatzera, ezta? Uste duzu beharbaz kulturlan diferentetan dagoen prekarietateak ere baduela zer ikusirik horrekin, alegia jaialdi handi bat edo evento bat bai gaur, jendetsuan nahi baldin baduzu, baina biharrez errez, ez? Zakit, noako politika kultural bat eskatuko zenukete zuen esparruan, behar gauza jarraiago bat izan dadin, egokorragoa. Musikaren inguruan, bada, dut kezka bat eta hori da Euskal Herrian munduko parte askotan pasatzen da. Azken finan, ekonomi guzia eta baita ekonomi kulturala turismoan idotzen da pila bat. Eta beraz, helburua da orain montatzea evento bat etogazteko jendea, hotelak erreserbatzeko, jatetxetan jendea egoteko. Eta hori lortzeko normalki, bitxira, erresagoki lortzen da kanpoko jendea etogaraztea, animaleko talde amerikano bat etogaraziz, eta jendea etortzen da astiburua pasatzea Euskal Herriera eta hori. Hor ere, deanik dago arazo bat, nola salmenta ikuspundu honekin ez, dena gauzak lodiak egin eta saldu eta ez da beste helbururik, eta batez ere gu bigarren kezka dugula olako pentsaera batean Euskarak ez doa lekurik. Azken finean, festival bat montatzen baduzu eta asmoa behin bada espero duzula jendea etortzea Barcelonatik, Londresetik, ez dakitze, jende hauek ez dute interesik euskarazko talde bat ikusteko, beraz azken finean ez du behar hori sortzen ere. Beraz, bada makro dimensio horren arazoa alde batetik zenta gainera diputazio batekin ezartzen badu postu dirutza horretan, gero ezin du ipini diru laguntza txiki batzu leku txiki ezberdinetan. Eta gero bai, hori lehenik dimensio horren arazoa eta gero euskararena horretan ustez kezkagarria da. Eta sartzen dira festival honditan talde bat edo bi euskaraz, seguraski hauek ere lortuko dutelako diru laguntza bat sartzeko. Jotzen dute pasaran urtean hori bebekango genuen erabatearekin. Eta zeuden hiru talde euskaldun, hiruak batera, momentu berean, lehen igunean, seietan hori egina da, eta horretzen dut, jende guziak ez duela interesik euskarazko talde bat ikusteko, bederen ezpintzea momentu berean, bederen etorriko diren euskaldunen zat, bederen aukera emateko hiru taldeak ikusteko, jende pixkat biltzeko. Nabaritzen da, euskara ez dela sartzen ere makroevento horren ideian. Bai, nik uste dut hor kultura zertarako nahi dugun, garbi dago horrelako
eventu handiek eta ez dutela sustatzen ez dakit, idazketa eta literaturaz ateratzen ezerezetik, eta ateratzen da irakurri duzulako, entzun dituzulako historiak, konparatu dituzulako irakurketak, egin dituzulako gauzak, eta ez festival handi bat egin delako eta karri dutelako Siriojuz betos ondo, Siriojuz bet entzutea, baina ez dago, oso bat, uste dut zuk egin duzun hausnarketa makrofestivalekin eramo daitekela literaturaren eremura ere bai, eta oso ondo dago, oso aberasgarri izan daiteke autore batzuk ezagutu ahal izateko eta beste, baina bueno, beraien liburuak hor daude liburutegian hartzeko, nahi izan ez gero, baita ere, eta ezagutzeko beraiek idatzi dutena benetan, eta igual ez hainbeste esango dutena, nahiz esango duten ere interesagarri izan daiteken, kasu batzutan, beste batzutan ez. Eta orduan nik uste dut hor beste mota bateko, ez dakit ez, herri batzuetan musika talde pilo bat egon dira, hor egon delako seguru aski lur emankor bat, edo, ez, edo antzerki taldeak, edo igual ikusentzunezko gauzetan gehiago igartzen da hori, ez, baina orduan nik uste dut horrelako gauzak zertarako nahi dugun kultura, hori da galdera. Zuritzeko, eto makillatzeko, edo benetan nahi dugulako herri kritiko bat, herri beste modu bateko herri bat eratu. Eta horrelaxe ikusten dut. Uste dute idazle lana eta liburuak eta bata beste produktua oso konkretua denez, oso errex egokitzen dela molde batzuetara. Eta igual pixka bat amore eman dugu edo ez gera saiatzen den beste hori beste modu batzuetan egiteko, baina literaturaren kasuan oso beharrezko ikusten dut beste modu batean hastea egiten gauzak eta beste mota bateko gauzak antolatzea ere bai, bestearekin batera. Ilustrazioa ez dakit hain lotuta dagoen olako ekitaldiekin agian, baina bai sentsazioa daukat ez, edo niri tokatu zaitanean enpresekin lan egitea edo askotan garrantzitsuago dela irudia ez, proiektatzen duzun irudia produktu horrekin, egin duzun produktuaren kalitatea baino. Ez dakit, hola oso lotuta dagoen hitz egiten ari zainetenakin, baina bueno, bai ez dela sustatzen ez, garai bat kultura egiteko ez, kalitatezko kultura ez dela sustatzen, baizik eta hori produktua, azkenean, bai. Bueno, ni utziko txanda norbait publiko zerbait galdetu nahi badu, hau da momentua. Ze, bueno, ja 5 minutu edo dauzkagu tarte batez zerbait galdetzeko. Gauza asko ukitu ditugu, baina seguru gauza asko ukitu gabe utzi ditugula, beraz. Beti lehenbiziko galdera izatea. Bueno, guardion, eskerrik asko, oso interesante entzute junaiz, eta azkeneko festivalei eta ikusgarritasun horri lotuta, baina indezute klabe bat ez, baldintza ekonomikotaz asko haitu gaitzeiten, baina euskal sortzaileak izanik, nola planteatzeten. Nola sentitu izan dezu zuen burua erdal mundu horrekin? Rekonozimenduari daukionez, ez bakar rekonozimendu ekonomikoari daukionez. Alegia, bebekan tokatzen mazaizu kantatzea eta jo behar dezu horrela eta pagatuko izute, obviamente gutxiago. Eta gainera, ordu igualetan ez, askotan ekonomikoki baldintzatzen dugu, baldintza duinak ekonomikoki izatzeitu, baina askotan kupoa ere bagara ez, berintzait, edo egiten da literatur festival izugarri bat Donostian, datozte handienak gazteleraz, eta gero dago txoko bat, non euskarazko idazte batzuk jartzen ditugun, edo emakumeak, edo iparraldeko bat ekarri dugu, eta ja bete dugu kupoa ez. Nola sentitzen dezute hori, ekonomikoki ez ezik, erdal sorkuntzari begira zuek sortzaile euskaldun bezala ez? Eta nola guelta? Ez, noski bada beti alde askoga eta beti sentsazio bitxi hori izatea azken indioak ez batzutan nolako izatea pizkatia minoritate bat zure herri propioan hori ez da sekuran gozoa. Gero bizik komplikatua, azken finean beti bakoitzak ditu bere kontra esanak ez, eta da erabaki bat hartzen zuzu gero bibliotea horretara jakinez horren izango dela, eta azken finean komplikatu da. Gexatzen gira beti gauzek baiko hori hartzen, zenta duzen gizaz egiten dira eta ez gira joaten gero kejatzeko. Bai, da problematikak jarraitzen dute, azken finean
hola da zoaz, bitxi egiten zaizu, eta hala ere pozik zaude bere euskarazko minimo bat egotea olako festival batean, eta etorriko diren euskaldunei ere olako eskaintza bat proposatzea, baita hala ere kanpotik etortzen diren taldeak gehiago hartzea igual Euskal Herrian daudela euskararen presentzialen minimo baten bidez, besta zaien igual egiten dute bide bat eta ez dakite hori Holandan edo Euskal Herrian daude, ez dira hortzen ere, dute festival berdina leku guzitan. Ez bai, zerbat ekartzen dio, bueno, ez dakitea Gerrateko nire buruari ez diot sobera galde egitean zeratzen den hortik eta hori bagoaz eta hala ere balantza eginez ondo pasatzen dugu, beraz ezin digirak erratu ere azken bidean normalean ondo tratatzen gaituzte eta bai, beste alde batetik tristeena azken bidean historio hortan hala ere errealitate bat erakusten duela, azken bidean euskal taldeetan gutxi dira jende aski mugitzen dituzten taldeak haiei emateko olako aukera bat jotzeko tenoreon batean, zentazken fian bain badira 20.000 persona eta 20.000 hauen artean bain badira 3.000 importatzen zaiela euskarazko zerbait entzutea. Ez dakit egin behar dena ala ez, baina zaila ikusten dut inposatzea euskarazko talde bat, zenta gero jotzea kriston jende zabatzen aurrean, jende ez basio gustatzen, ez badu interesik, taldearen ez dago ere, azken finan nik batzutan, ez duzu egitea libidez telodero talde bat entzatzen datera bat ere zure estilokoak eta hori, bueno, azken finan igual gaizkiago basatzen duzu igual, jende gutxiago lekin baino, beraz. Kezka da azken finan beste zentzuan hartu behar dat, ez da erresa da nola egin entzulegoa zabaltzeko, hori urbizuk erraten duz, uste dut bergilak ditzen dituela entzule aktiboak ez, azken finan euskaraz entzuten dutena, baina gero ere euskarazko musika ikusi nahi dutena eta mugitzen direnak, eta behar bat arazo hortik dator ere, behar bat lortu behar duguna hori da, beti normalizazio kontu hortan nola zabaldu, eta nik beti erratu dut kezka hori da, bada kriston kalitatezko sorkuntza Euskal Herrian eta euskarazko sorkuntza, eta usut gaur egun arazoa dela, belagietara iristera. Azken finean, konsumo edo praktika hori pasatzera euskaldun den jendea euskarazko musika, literatura eta hori dena konsumitzeko. Hortan da gakoa eta hortako gustatzen zait asko beti paralelo hori nekazaritza, laborantza munduarekin. Azken finean lortu behar duguna da kalitatezko produktu bat egin bertakoa eta bertako jendeari saldu eta uste dut instituzioen eta podere publikoen jola izan behar dara hori indartzea eta ez makro eventoak eta hori, baizik eta ikustea, naiz eta behar ez da segituan ikusten emaitza ez baita ikusten hori reserbatzen direla hiriko hotel ganbara guziak, bai apustu bat dela eta sortzea horako harreman bat zuzena, zenta ez da bakarrik salmenta bat egiten norbait, adibidez, hemen azokan bezala egiten denean jendea etortzen eta saltzen jozu diska bat eta ez da bakarrik salmenta bat. Harreman bat sortzea, momentu bat harrapatzen da, horrek emozionalki zerbait pasatzen da eta ematen dizu gustoa gero berrizik gustoa taldea eta hori da nire ustez indartu behar dena. Bai, niri suertatu zitzaidan nuen dela, uste dut musikaren kasuan eta irudi edo bisualaren kasuan diferentia dela, ez dakit nire gustatzen zait Omar Suleiman entzutea eta ulertzen letra, baina musika gustatzen zait, ez? Eta orduan gure kasuan idazleen kasuan euskaraz idazten baldin badugu, jendeak ez badu euskaraz irakurtzen zure lana ez da iristen da bai suertatu zizkit pare bat egoera berezi, eta bat izan zen pasaden urtean egin ziaten elkarrezketa bat joan nintzelako mahai inguru batean parte hartzera festival batera gehiengoa gaztelania zen, baina bazen gauza batzuk euskaraz, eta justo gure ekitaldian ni oso gustora egon nintzen, eta gainera egon zen jendea ezagutzen gintuen armaian geundenak eta beste, baina egin ziaten elkarrezketa bat. Periodiko gaztelaniaz publikatzen duen periodiko batean, eta kazetariak etzekin euskaraz zuen libururik irakurri, eta orduan are eta gehiago sentitu nintzen, nire irudia nahiz, honek bilatu du Googleen, topatu du ustez nik zeri buruz idazten dudan, nire libura zeri buruzkoa den, eta bat beste, eta horren arabera indizki galderak. Eta hemen ezken oso erantzun txarrak, edo ez baten interesanteak, baina egia da nik adibez lortu dudala, esatea,
egia da promozioa dena delako hori nire lanaren parte izan daitekeela, baina pasagabe. Eta orduan ez hasiko ni orain ni zerbait ondo xamarra egiten baldin badu, seguramente idaztea da. Eta gero horre buruz hitz egitea edo bai, badakat gaitasuna hitz egiteko, baina kriston teoriak egitea edo super... eske igual ez dut hortan hori landu nahi, ez? Eta etortzen baldin bazait kazetari hori ez dakile ezer nik ere egin ditut elkarrezketak eta uste dut bion arteko lan badela, orduan, bueno, iruditzen oso goera kurioso eta pentsatzen nuen, bueno, jende pilo batek irakurreko du bihar eta auskalo ze atera duen. Eta gero badago beste parte bat dela testua itzultzen denean, kasu honetan itzuli duten ere lehengo eleberria gaztelaniara eta egitzeit oso arraroa. Pentsatzea liburu hori gaztelaniaz dagoela, ez nuen pentsatu nuen euskeraz, jazen nuen euskeraz, eta baldin bada pentsatzen dut, Euskal Herriko jendeak irakurtzen baldin badu gaztelaniaz, bueno, jarraitzen dut pixka bat hor, baina ja irudikatzen dut ezakit, norbait ezakit gertatu den edo ez dut feedback asko eduki, baina Granadan irakurtzen eta eritzen zait oso arraroa. Eta pentsatzen dut adibidez, Islandirara itzuliko balute, ez nintatekela hain arraro sentituko, esaten dut, bueno, Islandien irakurriko dute eta bate jakin, baina nola bizigaren estatu horren parte, esan dut, nire DNI-a ez, Espainiakoa da, orduan, da oso arraroa. Hori oso arraroa irakurtzen dut eta nik idatzi dut, eta nire hizkuntza bat da, baina aldi berean nire hori oso arraroa egiten zait, eta kontraesanarekin bizi dut. Bai, uste dut hori azkenean egiten duzula balantza bat, erabakitzen duzu ados edo norbait nahi baldin badu kasu honetan nire itzulpenarekin hori izan zen, ez? Nahi zuten itzuli gaztelaniara eta hori ere bai sentitzen duzu errekonozimendu bat bezala. Baina aldi berean oso arraro, ez dakit. Bai, ze gauza batzuk esan dituzu klabe batzuetan eta irakurlago batekin buruan eta jende batekin buruan. Eta ez da horik ezin direla esan, baina uste dut itzulpenarekin beti gertatzen dela, baina iristen baldin bada obra bat, edo ja autoria gilda baldin badago, edo bizka diferentea da, baina euskeratik gaztelaniara itzultzen denean, eta batez ere euskerako euskarolanak gaztelaniara itzultzen dira, hor daude botere harreman batzuk eta gauza batzuk bastante arraroak, batez ere, bai, igual egon daitezke Euskal Herritarrak ez daukatenak euskera hitz egiteko gaitasuna, baina jabe direla non bizi diren eta abar, eta orduan hoiengana iristeko bide bat izan daiteke, baina nik kontraesana handiekin bizi izan dut egoera hori, arroztasun egoera hori, adibidez. Ez galderarik publikoaren aldetik? Eta, pixkat orduz ere pasata gabiltza bukatzen joango gara. Bakarrik gogoratu, gaur arratsaldean beste mahai inguru bat ere badagoela Gogoetaren plazan, Euskara integrazio hizkuntza, Euskal Herritar berriak nola hurbildu diren, nola euskaldundu diren, izango dute gai, eta bertan egongo dira Petra Else Artaranak Karim eta Dubadiuf, beraz, arratsaldeko saio horretara ere etortzera gonbidatzen zaituztegu. Mila esker hiruroi, oso aberazgarria izan dira, eta, segi dezagun hemen.